amabosgarren bildu da talde politikoak aurkeztutako proposizioa gaia 2014ko iraileko ohiko informazio batzordean bozeramaileen batzordean eta osoko bilkuraren datak aldatzeko. Punto número 15, proposición presentada por el grupo político para Bildu relativo a la modificación de fechas de celebración de comisiones informativas, junta de portavoces y sesión plenaria ordinaria el 9 de septiembre de 2014. Lehenengo puntu baiordenean sartzea bozkatu egin behar dugu, beraz, puntu baiordenean sartzearen aldeko bozkar. Puntu komentatu baino lehen, azaldu egingo dut irakurri beharrean. Proposamena aurkeztu genuen, talde sozialistako kideek eskatuta, udalbatza aldaketaren data dela da. Irailean data, irailaren 30 zan, berez, eta azkenean irailaren 23 proposatzen zuten egitea. Gai hau mahai gainean egonda ez dakizen badengora, egia esan, eta orain beste zuzenketa bat aurkezten dugu, gaur alde EAJ taldeko beste kide batek egun horretan ezin zuelako eta danon adostasuna bilatze aldera aurkeztu dugu azkenean bizitza apurtxu bete errez hauitzea garen, ez? Printzipioz egingo den aldaketa da, komisioak egingo dira irailaren 15, 16 eta 17an, 15ean Euskara, Hezkuntza eta Kultura, Aizia, Kirol eta Gazteria, ekintza emakume berdintasuna eta garapenerako lankidetza, betiko mugorduan, irailaren 16an Ekonomia eta Ogasuna, Udal Administrazioa, Langileria eta Herritarren Segurtasuna, eta irailaren 17an Enplegua sustatzeko turismo eta komunikazioa eta hiriaren etxebizitza ingurumena eta herrilan eta zerbitzuak. ¿Bai? Dos cositas antes de este caso, no referente a las comisiones, por eso antes de pasar al tema. Como ponen, esto no es nada para jardín, pero después con un cambio de horarios en los que son las horas habituales de las comisiones. Es que tanto las del lunes como las del martes. Las únicas que mantienen el horario que sus formaciones es la información que se nos ha remitido a nosotros. Baina, es que ez duzu txutzaia jarri. Jarri txutzaia. Jarri txutzaia. Jarri? Horretzen duzu? Bakoan ez duzu entzun. Dinot, Bildu da taldeak, oraindik eta gehiago laguntze arren, aurkeztu duela emendakin bat zuzentzeko, aurreko proposamena zuzentze aldera, eta emendakin honetan jartzen duena da komisioak zein egunetan eta zein orduetan izango direzen irakurri egin dut, igual ez duzu entzun, eta gero beste alde batetik udalbatza eguna zein egunetan izango den. Udalbatza eguna, printzipioz 23 zegoen, azkenean 24 egunean izango dugu, bozeramaileen batzordea betiko moduan aurreko ostiralean izango delari. Ondo? Bai. Orduen, hori da... Sortxiretan, gauza. Ezin duguna egin, da. Baina betailuan ez da. Ez que aguanta algo eta oso berdera deko. Iruñetik bertau, eta guden sortzit horren ez da eduk. Ez duzu komenta hori, hori ez duzu esan. Ez que, iruen, baina, horretzen dira zu, hartu dugu, orain, azkeneko momentuan, osotasunari ementakina sartu diogu. Hortu, azkagize. Bale. Sortziretan izango da, bai? Sortziretan. De todas maneras, eta eskulertzerik egon ez darien. Olakorik, ez dakit ikusten dozuen, zer izan den, eta nolako egin dugun kudeak eta hau ezin da, bertatu, dinot. Saiatu behar gara, bai, dinot. Baina gure gauza.
Ez, danona izan da, bai? Bueno, bai izan da azkeneko momentuan, dinot, azkena bai, aurrekoa. A ver, hori, hau plenoa da, leire, hau plenoa da. Orduan, uste dut, hau egin dugu, azken finean, bizitza elkarreria apur bat errezago egitearen. Baina bai gertatu da, aurreko pleno batzutan gu ere egoeratan egon garela eta kide bat gutxiagorekin ona aurkeztu gara, bai? Eta ez dugu inolako moldaketarik proposatu. Hori alde batetik argi utzi nahiko nuke, bada ez bada ere. Baina hau ez da lehiaketa bat, hau ez da nork egiten dagoen zer gehiagotan. Hau ez da lehiaketa bat, oie, mesedez, gero zerbait esan iba duzu zuentzat aukiko duzue, baina orain ez da. Orduan, ez da ez lehiaketa bat eta zentzu horretan ez dut esan, ez da gutxiago ere, badakit hemen bakoitzak egiten duela argik eta intentzio honenarekin guztia. Ez dut jendearen intentzio okerretan sinisten momentuz. Baina, bai ikusten dut, importantea eta garrantzitsua, onerako gaiak kudeatu behar direnean, dinot udalbatza bat gauza serio bat da. Orduan, badauka bere, baditu bere hilabeteak, baditu bere lana. Guk danok 17 pertsona gara, eta 17 pertsonaren bizitzak honi moldatuta daude nolabait. Orduan, saiatu nolabait, bai? Eta hau esaten dut azkenean, batera bestea, ez da gizer, danen da, ez nahi intentzio txarrarekin, esaten ez da guztia hau ere. Dino, bestela ez denut aurkezpena, ez denut zuzenketa aurkeztuko, baina hori kontutan izan. Kontutan izan, bai, leire. Gure aldetik ere egon da, erosin momentutan, jarrera, baiezko jarrera bat, guztion onerako aldaketak egitea. Proposatutako aldaketak onartu ditugu eta proposatu dugun azkeneko aldaketa hau izan da azkeneko momentuko arazo bat egon delako. Ezezko boska ez dugu emonari, leire. Ez daukagu inolako interesi, guk ere bilatzen dugu guztion interesa. Eta kide batzuen arazoengatik aldatu behar badira, aldatzen dugu. Beste batzutan, besteengatik egin dugun bezala. Gogorarazten dugu, bakarrik. Mai gainean jartzearrek lehen udalbatzak ostegunetan zirela. Eta aldaketa onartu genuen, zuen taldeko batek, urrituki, ezezko boska emoteko proposatu duena arazoak zituela. Bakarrik, nik ez dut esan ezezko boska ematea. Nik esan dut, zuk esan duzula, bestela 30ean egiten da. Eta nik orduan esan dut, 30ean egin nahi baldin baduzu, proposamen honen kontra boskatzen duzu eta kitxo. Eta aldatu zenean, ezen izan aste batetik bestera, hilabete batzuk pasatu ziran, denon artean adostutako zerbait izan zen, eta zu badakizu nola eta zelan heldu zen horretara. Eta orain ez da momentua horretan aritzeko. Zeren orain hartzen ari garen erabakia, ez dauka inolako zerikusirik erabaki horrekin. Orain gauza puntual bat da, hilabete bateko aldaketa bat, lan gauza bategatik, eta uste dugu aldaketa hori egin badaiteke egiten dela, denon onurarako. Eta beti horretan egon gara gu. Orduan, ez egin lanaren guztio. Bai, zera. Oso ondo, nik ez dut esalantzan jarri, baina zuk esan duzu, bestela 30ean. Eta nik esaten dudana da, 30ean nahi baldin baduzu, proposamen honen kontra botatzen duzu, eta kitxo. Ez dakitak bideratu den edo ez, baina guk ez dugu nahi 30ean. Esan dugu guztion onurarako boskatzen dugula aldaketa hau. Beste askotan, beste batzutan egin izan dugun bezala, besterik ez. Hemen danok oso volontade hona daukagunez, uste dugu proposamena horrela geratzea, ez? Politikare hona daukagu. Hemen dakina da azkenean osotasunari, hori da, beraz, 28 litzatekena, bale? Voluntade honeko jendea ditz. Beraz, azkeniko puntu honen aldeko boskak,